izen daka, kutsikalian, txinboan dute gisa. Gu deikatzen gaz, ardaguanak eta pintxoanak. Pintxoen ogizak guk gehitzen ditugu. Eta gure pasioa da, janarisa eta darisa. Gamarran izan duten esperientzia izan da nire bizitzako onena, esperientzia oso aberezgarri za eta ilusinoa berriro berreskuratu dut. Kasi jugate kozinatzeko teknikak, zela antolatu negozioa, izabela bideak, oso ondo torri jata eskolan ikasitxako guztia. Nire logro eta posa ondixena izan da, Sukaldeako zuzendaritzako titulu ateratzia, ikasitxako guztia aplikatzia nire negozioan eta nire lankideekin. Animatzen dutzuek guztioei, Gamarra Ostelaritzako eskolara etortzia Gasteizen, batez be aukera pila bat izan bitxuzuela bizitzan, bidaiatzeko, beste kulturak eta beste gastronomiak ezagutzeko instalazioak eta irakasleen jaso bitxuzuen formakuntza oso ona etorriko jatzio zuen ogibidean. Eta hoize, animau eta menga, gogor utzi hor eta etorri zaitezte.